Egunon, danori, eskerrik asko etortze gaitik. Bilduk 8 proposamen eramango ditu osteguneko udalbatzarrera. Horietako batzuk prentzaren aurrean aurkeztu ditugu jadanik, Zarataren gaineko mapa hain zuzen ere. Gaurko agerraldian aldiz, ostegunean eztabaidatuko diren hiru mozio azpimarratuko ditugu. Lehenengoa, etxe bizitzaren gainean da. Engaiatutako sedea ez duten ekipamendu publikoko lursaietan alokairuzko etxe bizitza publikoak ezartzeko aukera aztertzea proposatuko dugu. Bilbon, egun, utzik eta sede konprometitua ez duten ekipamendu publikoko lursaiak daude. Aipatutako kalifikazioak alokairuzko etxeak eraikitzea ahalbidetzen du. Gogoratu nahi dugu, 2008-tik udal etxe bizitzak erakundearen alokairuzko etxe bizitza batean sartzeko eskaerak 150%-a hasi dela. Ordea, udal etxe bizitzaren parkea 13%-a baino ez dela igo. Ikusita ze nolako gabezia dagoen Bilbon, interesgarria litzateke lursail horietan alokairuzko etxe bizitza publikoak ezartzeko aukera aztertzea. Etxe bizitza berriak ezarri batez ere gazte zein behar berezia dutenentzat. Bigarrenik, hildakoei egokiak diren agurtzeko ekitaldiak, omenaldiak edota esker honeko ekitalde zibilak burutu ahal izateko, udal lokal, udaltegiak adibidez, eta gune publikoen erabilpena arautzea eskatuko dugu ostegunean. Luzaroan hildakoak agurtzea errito erlijiosoen bitartez eginda. Egun ordea, anistasunaren eta askatasun ideologikoaren ondorioz, gero eta pertsona gehiagok eskatzen du agur edota hileta zibilak egiteko aukera izatea. Gaur egun Bilbon edota auzoetan ez dago leku edota egoitza publikorik hileta zibilak burutzeko. Gure ustez, Bilboko udalak gero eta eskaera handiagoa duen behar sozialari erantzuna emateko beharra dauka. Beste aldetik, eta hirugarren mozioa izango da, Zigoitian aurkitutako hobi komunak agerian utzi du, beste behin ere frankistek egindako sarraskiak. Bilbon ere errepresioa nagusitu zen eta jazarpena pairatu zuten kolektiboen artean udal langileak ere egon ziren. Frankoren aldeko prentzak Bilboko udaleko garbiketa erabatekoa izan zela azpimarratzen du. 1684 udal langileetatik 982 kaleratu zituzten. Hots pertsonalaren 119%-a. Beste 319-ri enplegu zein soldatari gabeko zigorra ezarri zioten. 1927-ko azaroaren 23-an, La Gazeta del Norte egunkariak udaleko langilearen 167%-ak zigorraren bat edo beste jaso zuela argitaratu zuen. Hori dela eta, diktadura frankistaren garaian zigortutako udal funtzionario eta langileen birgaitze ofiziala egiteko eskatuko dugu. Honetaz gain, errepresaliatutako udal langileak omentzeko ekitaldi ofizial bat egiteko aukera eta beharra proposatuko dugu. Aipatutakoaz gain, datorren osteguneko udal batzarrera ondorengo proposamenak eramango ditugu. 2014-ko ekitaldian eta ondorengoetan
Bilbao kirolaken soilik emakumezkoen kirol taldetara bideratutako diru laguntzen lerro bat abian jartzea. Lezamarako trenbide zaharrak berreskuratzea eta bide berdea bilatzea. Epaitegi gorenaren 187/2006ko doktrinaren indar gabetzea. Eta azkenik, udalak azpikontratatutako FIMASA enpresan dagoen lan gatazka. Galdera da, bueno, ez dakit mozioen artean akordiora ikertzeko edo aukerarik izan duzuen, eta beste taldeekin eta batez ere jeltzaleekin akordiorik hartu duzuen, eta badakizuen aurretik bat edo bat aprobatu egingo den, erraz? Bai. Hitz egin dugu eurekin udal batzarra dauden bezala, eta nik uste dut gauzatu behar dela oraindik akordio bat, baina nik esango nuke baietz, eta hain zuzen ere adostuko dugun mozio bat izango da udal autonomiari buruz, ez guk proposatu dugun mozio bat baizik, eta PSEek proposatu zuen, batez ere, eta horreri buruz bat gatoz, eta pentsatuko dugu azkenean gauzatuko dela akordio bat, ez bakarrik PNV jeltzaleekin, baizik eta bebai PSEekin. Eta gero badago beste mozio bat frankismoari buruz, hain zuzen ere, eta hor bebai da udal langileei buruzko mozioa guk aurkeztutakoa. Jakin badakigu bere momentuan amnistiaren legearen bitartez Bilboko udalak ekonomikoki eman ziela udal langileei merezi zutena edo zegokiena, baina guk nahi dugu hemen alde batetik euren memoria, euren oromena goraipatu nahi dugu birgaitze ofizial bat. Zertan izan daiteke hori? Guk pentsatzen dugu udal langileak aporatuak izan zirenak, erreparazioak izan zirenak, omendu behar ditugula, omenezko ekitaldi batetara komenigarria dela bilbotarrei deitzea, eta uste dugu aurkitu dugu jeltzalen artean bebai sensibilitate berezia. Nik uste dut bebai izango dela posible eta egingo dela. Ez momentu honetan, baina urratsak egingo ditugula, eta ez dakit noiz egingo dela zeozer omenezko ekitaldi bat euren omenez.